Beste batzuntzako ba disfrazeuna izango da eta beste batzuntzako ba barrakak izango die, baino sokadantza eta San Martingo zea nik uste behar zeinen, bai, plaza jende piloa biltzen da. Tradiziok noizbait sortzen die eta motzagok edo luzagok izango die. Kasu honetan tradizio oso luzea da. Lehenengo datua nik uste dauzkagula ba 19. menden bukaerakok. Cuando yo llevaría 3 años así, con 9 o 10 años, ya era capitán. Jutentzea pixkanaka sokan aurrea iten. Filan, gero ez da altugok, eta orduan aurrea, eta gero atzesku, eta aurrezku, eta orduan ja, aurrezku izan da gero, jazta aurrea atzeai. Pam, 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 da saldo iten gendun. Ez? Eta nik usten dut, ba, horre bai izan momentu indeu, ja, ez? Indeu eta guain festa, ez? Aurrezku eta ezpata dantzata hori dana azkenen lenguzukin ikusten nun. Osa, lenguzu danak pasatzeate hortikan, eta, bueno, pues, urtero zan egun espezial bat. Aurretikan beti muti egite zuten, eta ja esan ziguten neska kalgendula eta ba apunta egin ginen. Gordetzen dira ezaugarri batzuk behasengo dantza tradizio hoietan, ba esango genuke iruditzen zaizkigunak nahiko zarrak edo aintzinakoak izan daitezkenak, hain zuzen ere transmisio eredua, molde zarreko dantza maisu batek nola eutsi dion dinamika horri dantza taldetako dinamikatik aparte.